gaur el regato. Baino el regato nongoa, geratu bidearen azkenen arte eta jakinen duzue. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Haupa andal! Zori gaiztoa protagonista. Lo dijo un artista vasco. Jatza! Bueno, esaten nuenez, hemen ja baiara sartuko gara, hemendik aurrera. Hemen txeatzeko bidegorria dugu. Erretortotik edo errekartotik datorrena. Eta honeke aurrerantza jarritzen du, errekatxoko baiarara sartzen di joalarik. Eta esan barra dago, bai, gari batean, hortik beti zijoala kotxeen errepidea, baina guk orain erabiliko dugun bidegorria, beste garai bateko mehatze tren haietariko baten erraiak egon ziren toki. Eraz, lasai, hortxe duzue erregato, trena goitikan joaten zan, eta gero, joango gara hitz egiten pixkanaka. Hortxe ikusten duzue, zerako taludea egin zuten, trenaren burni bide hori bertotik igarotzeko. Lo dijo un artista vasco. Egartzea, atzo eurila erruz bota zuela, ia egun guztia gontzan eurila egiten, eta, ibaitxoak ere, pantano zaharretik datorren errekastoa da. Pantano zaharra, esan dugu hemen inguruan hiru pantano ditugura, 3 urtegi, bata Oiolakoa, han goian, arbolea parian ia. Beste hementxe alboan dugu, hor aurrean erregato dago, eta hementxe pantano zaharra zer gaiti, ura, 19. mendek. Zer dauka berezia, jakizue, Barakaldo eta ezkerraldea bera, garai hartan, 19. mendeko amaiera hartan, industria eta mehatzaren kontuengatik, pioneroa izan zen, aurrekari izan zen, Espainia mailan, estatu mailan, gauza askotan. Eta garai arteko modernitatearen materialetariko bat, hormigoi armatua izan du zen. Eta hementxe, pantano zaharrean, bertoko presan dugu, material berritzaile horrekin eraiki zen lehenengo presa. Garai batean, etzan erregato edo Barakaldo urez hornitzeko, baizik eta uratzan, Periko Solabarria parkean gelditzen ziren itxasontzi haiek ura hornitzeko, bai makinetzako edo dana dalakoarentzako. Beraz hortako ereki zen errekatxon presa ura, eta esan behar dugu, bere garaian, esan dudanez, aurrekari izan zen. Hortxe erregato auzo azkeneko tokian dagoen autobusaren parada, eta hemen justo, hau, garai batean Urkullu dituko zen, gure lehendakari ohia bezala. Eos den Urkullu. Eta, hementxe etxe hau, orain oso berritua dagoena, gubiltzen bagara, aberez diaten bronkari botatzen, hau eta, hau. Ez da ikusten den, baina, justo, garai bateko baserriaren itxura dauka, eta ura, eta hola zen. Erregaton gainera, zenbait zola zeuden, bere garaian fanderiak ere egon ziren, eta hortxegatik ere, handik, urte askotara, aspaldiatik datorrenez, 18. mendetik edo joateko. Baina, erregato beti gonda, auzo legez, mea kontu horietana lotuta. Asko ziren, errekastu guztiaren zehar. banatuta edo sakabanatuta zeuden olak, denborak eta, gauza asko estaltzen ditu. Hemen estali zituen, hasiera industrialaren lehenengo urratsak.
Eta bai eta nolabait esateko, Euskal Herrian beti izan dugun Burniarekiko lotura hori. Lotura hori gainera printzipala zen, ze hemen ez zegoen beste konturik. Erromatarrek eta ona heldu zirenean, esango zuten, bueno, zer da, hemen ziok ezer. Eta bai, aretxeke bilatzen duten bakarra Burnia zen. Euskal Herriko leku askotan, alakoak bai genituen. Euren hiririk nagusienak eta agerrean ereki zituzten, Ebro inguruan, eta ona etortzen zian puntualki minak eta esplotatzera. Gaur egunean erregato edo errekatxo Barakaldoko pasarri munduarekin lotzen dugu, baina printzipioz, esan dudanez, kontrakoa litzake. Ibai alboan zegoena baino lehenago industrializatu edo izan zuen esplotakuntza mota hori, eta hori ere Euskal Herriko leku askotan berdina gertatzen da. Lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Lo dijo un artista vasco. Bi garaietako infrastrukturak alde batetik Alto Sonoseko urtegia eta gerora Supersurreko zubitxo bat. Oraintsu ere honekin lotuta badugu beste kontu bat, hau egin zuten, polemika piztu zuen baita, baina orain hauek ezin dute, Tabaskoaren zariak ezin dute geldirik egon, dirua nonbaitera eraman behar da, eta hobe nire enpresara edo nire lengusuaren enpresara beste inora baino, eta hemendik ere nahi dute muntatu horako supersur bat, baino zerakin, trenakin. Eta ez dakit donde demontre sartuko dituzten, merkantzietako tren guzti horien bidetxoak. Hementxe, hemen innobeitetik pasatu beharko da, eta hor ere, Tabaskoa. Eta bukatu baino lehenago, lehen esan dizuet, el regato baino nongoa. Ze, karo, el regato asko daude, eta, karo, el regato izenak esaten digu nola baiten ere, atzetik, beste lokalizazio bat izan behar zuela. Eskaurizaga hori izango zen, el regato hori, errekasto horren inguruan zeuden lurrei ematen, ofizialki izen ematen zien auzoa. Horrek ez du esan nahi nagusien atzene, baina, antzanez 18. mendeko liburu batean dator, eta Baiara osoak izen hori jasoko luke ofiziaki. El regato de Eskaurizaga, el regato de Eskaurizaga, Eskauritzako errekasto. Lo decimos nosotros, lo dijo un